negoziaketa mailak argi utzi du erabakiak etxe hontan hartu behar direla eta bueno, ba nolabait organo horretan parte hartzen duten eragileek ez dutela eskumenik aurrekontua handitzeko eta hori atzo agerian gelditu zen. Pentsatu nahi dugu Gil Sevillano jaunak atzo esandako hitzetan, ba nolabait gobernuari interpelatu behar diola, ba diru gehiago lortzeko ja 2022 honetan irailetik aurrera aldaketak egon daitezen eta bueno, ba egoera honek ez du gure hasierako jarrera besterik ez baieztatzen, ez diot, guk hasieratik ari gara esaten 0-3a ekonomikoki elikatu behar dela etxe honetatik eta bueno, nolabait negoziaketa mai honek eraman gaitu ba puntu honetara, ez? Hasierako gure hasierako puntu honetara, ez? Ezinbestekoa da gobernuak ekonomikoki elikatu dezan. Alde batetik da 2023ko aurrekontuen negoziaketan kontutan hartzea eskatzen ari garen aldaketa estrukturala 0-3an zenbatekoa kontutan hartuta, ba nolabait hori elikatu behar dela aurrekontuetan 2023ari begira eta bestalde talde politikoak edo alderdi politikoak zintzoak badira aukera dute ofizialki 2022ko aurrekontu hau handitzeko ezoiko moduan, ez diot. Guk ezinbesteko tzat hartzen dugu irailean aldaketak egon daitezen eta aldaketa horiek egoteko ezinbestekoa da hemen diru kopuru bat bideratzea aldaketa horietarako. Indartsu gaude eta bueno, ba, erabaki hori grebarekin aurrera jarraitu edo ez batzarrean erabakiko da, orain arte egin dugun bezala, baina bueno, argi dago ez dagoelako inolako mugimendurik, ez dago inolako konpromisorik, ez dago inolako bermerik eta bueno, ba, koherenteak bagara orain arte erabakitakoarekin, nik ulertzen dut, nik pertsonalki ulertzen dut grebarekin jarraituko dugula, ez? Presioa egin behar dugu eta bueno, nolabait begiratzen duten alde guztietara, ba, kolore horia ikusi beharko dute ikusteko ez garela, ez dugula etxi gure borrokan.